Kator txiki, baldakizu zergatik den mundua borobila. Mundua zergaiti den borobila? Ba gereziak borobilak diren arrazoi berberagatik. Eta zergatik dira gereziak borobilak? Haizea ari duenetan, borobil forma izan da, irristatu egiten da haize hori gerezien borobilean, eta hartara ez dituelako lurrera botatzen. Orduan, mundua ere adar batetik dago zintzilik. Ez. Nola egongo da ba, adar batetik zintziliz? Ez duzu esan ba gereziak bezalakoa dela eta horregaitik dela borobila haizeak lurrera ez botatzeko. Bueno, asto txiki, utz dezagun gaia, ados? Kator txiki, Zer? zergatik ditugu astok horren belarri luzeak? Mendian, galtzen zaretenean, elkarren arrantzat urrutitik entzuteko. Eta ardiak ez aldira sekula galtzen. Bai, noski baiet. Orduan zergatik dituzte horren belarri txikiak? Nik zer dakit ba, asto txiki? Kator txiki, Zer? zergatik azerretzen zara nirekin? Zergatik negarregin, zeruan izarra dago, itxaso aldetik. Bat errondan ibili, Bi, enaiz ondo.